mugimendu feministak emakumeok gure gorputzen gainean erabakitzeko eskubidearen aldeko mobilizazioetara deitu zuen atzo Euskal Herri osoan zehar. Erantzun irmoa jaso genuen. 100 emakume baino gehiago gurutzetan kontzentratu baitituen. Ospitalean, itzialdia egiteko eta Gallardonen lege erreformari protesta egiteko. Mobilizazio guztietan indar polizialen presentzia nabarmendu zen. Gurutzetan itzialdira sartutako emakumeak banan-banan kanporatuak izan ginen indarrez. Gure gaitzespen irmoa atzoko operazio polizialari eta elkartasun osoa atxilotutako kideari. Gurutzeta ospitala abortatzeko eskubidearen aldeko borrokan leku adierazgarrienetarikoa izateagatik okupatzen saiatu ginen. Orain 95 urte feministok mobilizazioak egin genituen bertan, aldarrikapen berberak egiten. Oraingoan ere abortu aske, doako eta osasun sare publikoan egitea exigitzen dugu.